Kaixo eta onkixin bertze behin magazinera gaur azaroak 23 da asteazkena eta bertze behin hemen gaude magazinean. Gaurkoan ere bi elkarrizketa izanen ditugu lehenik eta behin Amaia Zubietarekin egonen gara, bera Nafarroako indarkeria sexistaren aurkako plataformako kidea da eta dakizuenez, azaroaren 28an izanen da indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna eta manifestazioak egonen dira baita ere hemen Iruñean eta nolabait ere efemeride hori edo egun hori probestuz izanen dugu hizketalditxo bat nola ez indarkeria matxistaren inguruan, patriarkatuaren inguruan eta halako kontuen inguruan. Amaia Zubietarekin bigarren elkarrizketan berriz, Ritxi Lizarzarekin egonen gara, Ainara pelikulak filmaren zuzendariarekin hortziralean hemen Iruñean estreinatuko den pelikulaz solasean. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1800 eta 11. urteko azaroaren 23an Kadizeko Gorteek Loteria Nazionalaren sorrera baimendu zuten. 1900 eta 1951an Bartzelonan Palma de Mallorcan egindako Pulga Topolino kotxea aurkeztu zuten. Atzean zuen motorra, 4 martxa, 2,8 litro 100 kilometroko erretzen zuena, orduko 60 kilometro egiten zituen eta 28.000 pesetako kostua izango zuen. 1900 eta 1980ko azaroaren 23an Batallon Basko Espainol talde armatuak Hendaiako Hendaiz, Taberna Tirokatu eta Jose Kamio eta Jean-Pierre Aramendi hil eta bertze 10 lagun zauritu zituzten. 1900 eta 1982an Euskadi Irratiaren estreinaldia izan zen, 40 urte egiten dira. Eta 2016an Rita Barbera Valentziako alkatea hil zen. Aste honetako agenda. Gaur asteazkenean udazkeneko antzerki aroaren barruan Boga konpainiak Beilasa ekartzen du. Iruñean 7etan Nafarroako antzerki eskolan. Laba sareko Kalakak literatura solasaldietako 1936ko garaileok atxaldeko 7etan Laban. Eta sorginkeriaren gurean Juainas Paul Arzaken liburuaren aurkezpena Karrikirin atxaldeko 7:30. Hortzegunean, nola aukeratu jostailu egokia? Gabonetan jostailu egokia aukeratzeko gomendioak, Laban atxaldeko 8:30. Kolore laborategia tailerra ingurumen hezkuntza museoan 6etan, Flobin aitaren maletarekin ikuskizuna Xavier Flamarikeren eskutik Atarrabiako kulturretxean 6etan, eta Asisko Urmenetaren Amaiur Libera State eleberri grafikoaren aurkezpena atxaldeko 7:30 Biltokin txantrean. Hortziralean, Horma musika elektronikoari buruzko jardunaldien bigarren egunean Iruñeko auditoriumera iritsiko da Kora Noboaren Twitch musikaren esparruan nola erabili izeneko tailerrarekin. Baluarteen 7etan. Katuen kontuak Joseba Sarrionandiaren eta Ines Osinagaren musika eta poesia emanaldia, Binkulu etxean atxaldeko 8etan, Bertso Afaria Sarai Robles eta Iker Gorosterrazu bertsolariekin atxaldeko 8etan Uharteko Berdintasun elkartean, Ainarak filmaren estreinaldiak Golem zinemetan, Nafarroko Pirineoetatik Maulera migratzen ziren emakumei buruzko film dokumentala da. Ane Etxegoien du gidari eta Juan San Martin eta Ritxi Lizarza zuzendari. 8etan berriz Gazteluko enparantzan indarkeria matxistaren aurka, justizia feminista lelopean manifestazioa. Eta larun batean kantaldia Xandarineko aizpaketa behi bideko Andere Xurien eskutik. Kondestable Jauregiko patioan doako sarrerarekin goizeko 12etan. Eta Horma zikloaren amaierako jardunaldiari hasiera emateko Nafarroko elektronika eta industria kulturalari buruzko mahai ingurua eginen da 8etan Baluarten. Eta arte laborategiak filmaren tailerra Alexander Kalderren eskutik Zibibos Jus Larrotxan 11etan. Baita ere, Alaia Galtzagorria ipuin kontalaria mitoen bidaiarekin egonen da Zibibox San Jorgen 6:30. Bademekum ikuskizuna Beriaingo kulturretxean 6etan. Eta Bertso Afaria, Sarai Robles eta Joanes Ilarregi bertsolarien eskutik Sanduzelaiko Pallibi tabernan. Gaueko 9:00 izanen da. Eta igandean, Pirritx Porrotx eta Marimototxen urte muga dela eta paiazoak ospakizunetan ibiliko dira hemendik Iruñeatik.
Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen Nafarroan estankoen establezimenduen eskariak gora egin du eta 2 milioi ordaindu dituzte luzaideko lizentzia batengatik. 8 espendidurako enkanteak 8 milioi bildu ditu mugatik gertu dauden herrietan. 5 bulego dantxarinean daude eta 2 beran, bertze 3 Iruin herrian irekiko dira. Argazkian pilotarian dana bat ageri dira eta izenburuan pilotak ez du atsedenik hartzen. Hortziralean hasiko da Nafarroarenan jokatuko den binakako txapelketa. Berri gehiagotan Elma Saiz, Iruñeko alkatetzarako PSN-ren hautagaia. Gobernuak familia hipotekatuen kuotak arintzeko neurriak onartu ditu. Eta Sánchezek 2023ko martxorako iragarri du trafikoaren eskumena Nafarroara eskualdatuko duela. Diario de Navarran Pedro Sánchezek bilduri eman dio Nafarroak trafikoa bere gain hartuko duen data zehazteko aukera. Argazken berriz, Enrique Maia alkatea eta Elma Saiz solasean eta izenburuan, Maiak, UPN, ez du hautagai gisa errepikatuko Iruñean. Bere aro politikoa ixtea erabaki du 12 urtez udaletxean egon eta gero, 8 urtez alkate. Berri gehiago, arnas birusek, konsultak eta pediatriako larrialdiak betetzen dituzte, gobernuak bankuak behartzen ditu hipotekei laguntzak emateko, eta Sánchezek ez du oraindik dirua bidegabe erabiltzeagatik ezarritako zigorrak murrizten. Gara egunkarian berriz bertze berri bat lerroburuan, 3 euskal presoetik 2 3. graduan egon beharko lukete. Sarek kartzelako egoerari buruzko azterketa eguneratu zuen atzo. 3. graduan sartzeko zailtasunak direla eta 110 euskal presok legeak eskatzen dituen baldintzak betetzen dituzten arren. Argazkian Pablo Milanes ageri da kantuan eta izenburuan Pablo Milanes Baiamoko trobadore eternala. Atzo hil zen 79 urte zituela. Berri gehiagotan Pablo Gonzálezek 9 hilabeteren ondoren egin du lehen bisita. EAJ-ari eta PSE-ri PP baino ez zaie geratzen kontuak negoziatzeko, eta azken berri batean Tapiak onartu du Zubietak ez duela araua betetzen. Eta berri egunkarian sexu erasoengatik jarritako 15 zigor apaltzeko eskatu dute hegoalden. Sexu askatasunaren aurkako delituak epaitzeko Espainian onartu den lege berriaren ondorioz arintze eskaerak egin dira. Miren Ortubia zigor zuzenbidean adituaren hitzak, faltsua da esatea legeak zigorrak murriztu dituela. Argazkian, Seaskako lehendakaria hizketan eta izenburuan ikastolak zehaztasun eske. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurre proiektuan argitu gabeko hainbat alor finkatzeko eskatu dituzte 113 ikastoletako ordezkariek. Hezkuntza euskalduna eta integratzailea aldarrikatu dute. Eta berri gehiagotan, EH Bilduk akordioa egin du, Euskadi irratia, uinak euskadar sortzen 40 urtez. Eta Euskal Herria irratian, berri nagusian, Irulegi ezkaba eta trafiko eskumena Espainiaren eta EH Bilduren arteko aurrekontu akordioan. Nafarroko trafikoaren transferentzia 2023ko martxoaren 30 baino lehen iristea adostu dute EH Bilduk eta Espainiako gobernuak. Aurrekontu akordioak 300.000 euroko partida bat jasotzen du Irulegi mendiko ikerketetarako eta 3 milioikoa ezkabako gotorlekurako. Baita ere, Atarrabiako gazteak ingurunearekin konprometituta proiektua saritu dute. Eta azkenik, indarkeria matxistaren aurkako Iruin herriko deialdiak. Gaurko eta biharko eguraldia. Giro bustia goizean goiz euritakoa egongo da eta tarteka gozo egingo du. Giro iluna eta zaparrada mardulen bat ere bota dezake. Hala baina fronte azkar pasako da eta eguerdirako oroar atertzeko joera izango du. Beraz, atxaldean leku gehienetan ateri eta hodeitza zertxo bait arinduko da. Eguneko temperatura maksimoak leku askotan goizaldean neurtu dira. Atxaldeko lehen orduetan termometroak 12-15 gradu artean mugituko dira. Goizean mendebal ipar mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da eta atxaldean indarra galduz joango da. Gauean haizea hegoaldetik finkatuko da. Hego mendebaldeko haizea eta euri apur bat bihar, batez ere barnealdean. Goizaldean hodeitza saretua agertuko da eta goizeko lehen orduak nahiko hotzak izanen dira. Goizak aitzinera egin ala, hego mendebaldeko haizeak bultzatutako hodeiekin zerua lainotu eta euritara joko du.
Litekeena da, euria batez ere eguerdi partean eta atxaldeko lehen orduetan egitea eta bereziki barnealdean. Atxaldeak aitzinera egin ala atertuz joango da, baina gauean berriro ere kantauri isurialdean euritara eginen du. Tenperaturak bera egingo dute. Azaroaren 25 honetan, urtero bezala indarkeria matxistaren aurkako eguna izanen dugu, eta hemen Iruñan ere egonen da horrekin lotutako ekimen andana bat, manifestazioa baita ere, 8etan, Gazteluen Parantzatik aterako dena, hoixen ez, indarkeria matxistaren aurka, justizia feminista lelopean, gainera hemen kartel aski deigarria txukuna aurten atera dutena. Guzti honetaz solasteko, erraten genuen bezala saio hasieran Amaia Zubietarekin, egonen gara Nafarroko indarkeria sexistaren aurkako plataformako kiderekin behin baino gehiago hemen egoteko plazerra izan duguna, eta gaurkoaren ere hemen dugu. Amaia, atxaldeon. Arratsaldeon, eta mila esker zuei, konbidatzagatik. Zuri, Amaia, bertze behin hemen egoteagatik. Galdetu nahi nizun lehenik eta behin, kartela bera. Aski, kartel deigarria da, ez dakit ulertzeko erresa den gu plebearentzat. Zer kontatzen aldi guzu, kartel beresi eta derronetaz? Kartela Leire Urbeltz diseinatzaile egin du, Urbeltzek egin du, eta, gu esan genion libreki bera azaltzeko nahi zuena justizia feministaren inguruan eta indarkeria matxistaren aurka, kartela egin zuen jardunaldietarako urriaren 14 eta 15 ospatu genituenak hemen. Gai honen inguruan sakontzeko eta adituekin solasteko eta bidea egiteko justizia feministan irudikatzen joateko. Eta berak adierazi zuen, nolabait, gizonezko buruak nolabait aldaketak, erreparazioak egin beharko liratekela, eta horregatiko tailer mekaniko itxura duela, nun konponketak egiten ari dira beraktualizatzeko, esango genuke, bergaurkotzeko. Aplikazioak bezala aktualizatzeko. Bai, baita ere, hain erreixa izango balitz, ez da, Amaia? Nahiko zaila da, baina, hala ere, beti ekiten egite dela, ez? Egiten dela, bai. Bertze pauso bat horretarako, edo oroitarazteko egun bat, hortziral honetan, azaroaren 28an. Amaia, zer oroitarazi behar dugu, zer aldarrikatu behar dugu egun honetan? Zoritzarrez, lehenengo aipatu behar duguna dela urte bat gehiago aldarrikapen berekin ibiltzen garela eta nahiko naskatuak. Urrats oso txikiak, ematen badira urratsak oso txikiak direla, eta oro har topatzen dugula urte batetik bestera, beti, ez dakit, denuntziatu behar, salatu behar dugula, jarraitzen dugula pairatzen indarkeri mota guztiak. Egun horretan direla baita ere biktimak izan diren, hildako izan diren emakumeak Euskal Herrian 3 eta ofizialki estatuan 38, baina indarkeria fisiko estrema puntako araño iritsi gabe badaudela 1000 aurpegiak indarkeria hoetan, modu batez o bestez pairatzen ditugunak emakume guztiak. Eta nola ez, gehiago oraindik emakumeek migranteak edo ezintasunen bat dutenak edo oraindik bizitza larriagoa dela, ez? Indarkeria ekonomikoak, indarkeria psikologikoak, lan prekarioak eta baita ere 1000 borroketan dauden emakumeak, adibidez, erresidentzialan egiten dutenak edo aurten 0-3koak, ez? Lan duinaren bidean bere borrokak egiten edo lortzeko egiten ari direla eta gero apur batekin beraien indarrak edola desaktibatzen saiatzen direla eta bar, ez? Eta
bueno, horrekin baita ere oroitu nahi dugula, indarkeria, muturreko indarkeriaz gain, badaudela aurpegi hauek azaleratu beharko ditugula eta zoritzarrez urtero salatu behar ditugunak, ez. Izebergaren irudia, ez, erabiltzen da hondizetan, hor, seinalatzeko nola ikusgarriak diren violentzia forma batzu daudenez, fisikoenak, hausen, erailketak muturrekonak, baina bertzea inbertze simbolikoa. Zoritzarrez, gustatuko litzaigukeen izango zen, 25, azaroaren 25 ez ospatzea, baina zoritzarrez motibo nahikoak eta sobera ditugun kalera berriro ateratzeko. Amaia, ez dakit datuak dituzuen hobetzen joan da, hala ere, nolabait ere, ez dakit, estadistiketan, dituzuen pertzepzioetan, kontua behintzat azkeneko urtetan, badugu zerbait positiboa? Pues zer gutxi esan nahi du, agian da, pertzepzio igual dagoela gehiago, oraindik, baina salatzen delako gehiago edo adiago dago jendarteak gai honen inguruan, baina dena den nahiko desenfokatuta, dena fokatzen dela nolabait eremu publikoan, edo hildakoak edo eremu publikoan ematen diren indarkeriak, ez? Eta gu esaten dugula, gure komunikatuan beste fokoa dela, zoritzarrez bizibilitate gutxiago dutenak eremu pribatuan ematen diren indarkeriak, baina haiek dira 80%. Eta fokatzen dela besteak direla, ez? Monstro batzuk edo salbuespenako pertsonak edo eroa daudenak, eta gure esperientziak esaten diguna dela gure bikotekideak, zenideak, lankideak, eta horiek diren indarkerien sorrerak, eta orduan esaten direnak, gu deitzen diogunak, patriarkatuaren seme osasuntsuak, ez dira osasuntsuak, eta indarkeria gehienak hortik handatoz. Eta nahiko gai polemikoa dela eta gutxitan hitz egiten dela hortaz, baina gu azaroaren 25 honetan ekarri nahi dugula eta baita ere nolabait erdire ikusi nahi dugun benetan indarkeri gehienak hortik datoz. Zehazki okurriko dut, testuan, aipatu zuen, ez dira talde handi bat, ez dira monstruoak, ez dira izenik gabeko pertsonak, ez dira beste pertsona batzuk, jotzen, humilatzen, bortxatzen gaituztenak gutarrak dira. Eta zaila da onartzera gutarra direla, eta batzutan gu geuk ere ezabatu nahi dugun errealitate hori, zergatik mingarria delako. Mingarria delako, igual partekatzen duzula zure denbora, zure lana, zure bizitza, hori dela erasotzaile, ez? Hori da zaila aitortzea ere. Baina baita ere egin nahi dugun dei hausnarketa justu 25 honetan gai honen inguruan, alde batetik noski gure aldarrikapen handiena dela gizonei utzi erabiltzen indarkeria, hori da lehenengoa. Baina baita ere ez dugu esaten inolaz ere denak erasotzailea direla, baina asko eta asko dira erasotzaileen konplizeak. Orduan, ikusten direnean, ikusten dutenean, eraso mota bat, fisiko, psikologiko edo zein modukoa, meprezuak eta ezer egiten ez baduzu, honen aurrean konplizia zara. Jarraitzen baduzu ezer esan gabe eta hori zure kolegarekin, konplizia zara ere. Daramagu urteak gai hori egiten, baina igual ez dugu lehenengo planoan jarri, eta urten baita ere gure aldarrikapenen artean da lehenengo planoan kokatzea errealitate hura. Isilik gelditzea, nik ez nuen ezer egin, ez da justifikazioa. Ez da justifikazioa, porque benetan proaktiboa diren jarrera eskatzen dugu. Gero izango dugun beste gai batetan, zer esan nahi dugun justizia feministarekin, eta zigorra, eta aurreratzen dugun, ez da guk ez dugu ikusten zigor bidea, eta gero sakonduko dugun gai horretan garrantzitsuena. Zigor soziala izango balitz erasotzaileen aurka, askoz eraginkorragoa izango zen. Hemen esaten denean, galdetzen digutenean behin eta berriro, ez dakite, ia zigor gutxitzen denean, eta
deseustatzen den nolabait bildurra, zigor horri, eta horregatik areagotuko liratekeela erasoak, guk esaten dugun benetan deseustatzeko indarkeria baldin badago zigor soziala, isolamendua, kontrako jarrerak askoz eraginkorrago izango zen gartzelarena baino. Handizetan, aipatu duzu hemen adibidez San Ferminen harira, seguraski neurri hobea dela, ez? Ostatu batuan zerbait gertatzen baldin bada, ostatuko jendeak ez direla zerbitzariak direla ingurukoek, nolabait ere islatzea, baztertzea pertsona horri, ezenez polizia bidaltzea, ez? Pixket Hortik handoa, esan nahi du, eta hemen ikuste San Fermin giroan eta hola, pedagogiei asko egin dugun mugimendu feministatik protokoloak ezartzen eta eta ulertzen ari dela hori. Gainera ikusi dugun gero eta gehiago aktiboki beste bezeroak ikusten badugun indarkeri mota bat edo hola, berehalaxe erantzuten dute. Eta erantzuten dutela, utzi pakean emakumeak, eta usten ez baduzu pakeak ez dago tokiri zuretzat. Joan zaitez hemendik, eta kaleratzea. Hori, askoz importanteagoa dela, deitzea polizia eta bera indarrez ateratzea pertsona hori, baizik eta izatea, ondokoak, ingurukoak, nolabaiteko rol hori hartzen dutenak. Amaia, argi dago, ez? Fokua kasu honetan, gizonetan jarri behar dela, hau da, bintzat, aldarrikatzen duzuena, hala ere galdetu nahi nizun. Azkenean, hemen erraten duguna da, badago lor sistema bat, estruktura bat, patriarkatua, ez? Deitzen duguna, deitzen duzuena, eta, karo, patriarkatua sistema kultural eta ez bakar kultural ekonomiko bat den enean, batzutan sortzen ditu ezberdintasun estatistiko hauek generotik, baina baita ere kultura bat da eta denek ere partekatzen duten. Galdetu nahi nizun, fokua desbideratzeko nahi gabe, baina adibidez, Auja Eskola Maior horretan ez, ikusi genituen bideo, ez, zer erran bideo horietaz, ez? Ikusi genituen bideo horiek, eta gero baita ere izan ziren emakume zenbaiten deklarazioak, ez? Eta, nolabait ere pixuak entzen ziotela, ez, hori ez da horrela gure tradizioa. Eta handitzek errantzuten, ez, handitzek errantzuten, hor ikusten zela nola ere, emakumeek azkenean ere, hartzen duten patriarkatua ez, eta patriarkatuak ere momentu batean emakumeen kolaborazio ere izan beharra duela. Dudarik ez, esan nahi dut emakumizatea ez du esan nahi feminista zarela. Nahi du, denok ezituak izan garela patriarkatuen egituretan, eta sisteman, eta hala ere, ikusten genuen, tresna garrantzitsuena nolabait patriarkatuen eraginez libratzeko izango zen hezkuntza. Beti ere hezkuntza izango ez bazen baita ere konplize. Eta, badagoela saiakera bakoitzak egin denean hizkuntza eremuan aukera emateko neska mutilei, gaztei, beste ikusmira harremanen inguruan, eta ze eragozpenak, sistemak sortzen dituen ze eragozpenak, hori ez usteko, nahi du, eta egia dela, askok esaten dutela, suerte izan dutela, igual beste modua edo fokua, beste modu batez ikusteko zer gertatzen zen, irakasleren bat kontzientziatua topatu duenean, baina sistematikoki ez da aukera hori eskaintzen neska mutilei. Eta ikusi dugun hemen, ze garrantzia izan zen ezarritako programak eta ze resistentziak izan ditugun eskuinatik, zergatik. Azken finean oso elemento estrukturala dela patriarkatua eta eredu kapitalistaren uztartzen den lotura importantena. Horregatik, jarrera kritikoa izatea ezinbestekoa dela eta mugimendu feministak egiten duen lana eta pedagogia ezinbestekoa dela. Amaia, zuek handizetan hemen, etorri zaretenean xaloan, nolabait ere, aipatu duzue, seinalatu duzue, batzutan edabideetatik, ez dakit ze intentziorekin, baina batzutan fokua desbideratzen dugula edo ez dugula jartzen behar zen tokian, ez? Eta, adibidez, txertoen kontu hauekin, ez? Ziztaden kontu hauekin, adibidez nola eman genion horri, ez? Bolo handitz eta gian beste nubait jarri bertzela fokua, galdetu nahi nizun orokorrean eta pixket egun horren harira, zagit, ze sesgo, ze utxune ikusten dituzu edabideetatik zentzu honetan hau irakurtzeko?
Bueno, ni uste salatu dugula, eta hemen solastu genuen gu geuk ere, ziztadaren garaian eta hola, eta bai, egia dela, nahiko, ez gara gustura sentitzen, nola gai baten inguruan, normalean, da gehien bat sortzen dela, morboa, foko desbideratzea, eta ziztadaren kasuan ikusten genuen, ikusten zela nola bai, beldur mizuak, eta orduan beti galdezka ibiltzen zela emakumeengan zer bildurra, eta azkenean, karo, hori oso estrategia edatua dagoela. Emakumeak eremu bat irabazten dugunean, kalea, gaua, jaiak eta badaudela baita ere erreakzio patriarkala nolabait hortikan gu ateratzeko. Orduan, berelasi foko jartzen dela emakumeengan, ez duzu sentitzen elemento berri honen aurrean bildurra, eta zer egingo zenuken? Eta orduan, beti erantzuna dela, kontrol poliziala gehiago, bazterketa, nahi dut, eremu horiek sortzen badidatela arriskua, arriskuan ez egoteko gelitzen ez etxean. Eta kolaborazioa mezu honekin, eta bildurra, azkenean, da kolaborazioa, esateko, mezu patriarkalarekin emakumeak egon behar garela, lasai ederki gure etxean. Hori adibidez kasu honetan udan, bestetan dela beti fokoa jarri ordez erasotzaiengan, fokoa jartzea emakumeengan. Eta hori epaiek hola ikusi dugula, bortxaketa izan bada, erasoa izan bada, da jantzi duzun moduan, ibilizarelako kalea bakarrik, autozaintzan elikatzen ez duzulako, aizuzen ere. Baina hankak itxi zenituen, galdetzen zion epaile batek bortxatu zenako? Bai, Gasteizko epaileak ospatzua, baina hori ez ere puntakoa izaten bada, baina oso arrunta, azken finean fokoa jartzea, zu zeuk zer egin duzun, edo zer ez duzula egin, zure burua babesteko. Eta ez, mezua, ze demontre egiten dutela gizonak bakarrak edo taldeka, erasotzen emakumeak. Hori ez da fokatzen hortan, baizik eta gu geuk zer egin behar dugun, gu geuk babesteko. Edo, ze kontrol soziala, beti kontrola poliziala, edo errepresiboa, eta ez lehenago kontrako adibidea, esaten genuena, gu beti pilota nola baiteko itzultzen gara jendartera. Esan ez, nola albidetzen duzuela egoteko gizonak olakoak egiten gure askatasuna mugatzen. Eta zergatik ez duzu erantzuten denok honen aurrean, denon ardura dela. Ez da, ardura polizia da, ardura instituzionala, nola ez, bada, baina gehien badala denon ardura. Hain zuzen ere, aipatu duzu, epaileak ere honen zati direla, eta edabideetatik aparte, hau ikusten dugu, epaitegietan, justizian orokorrean, duela gutxi entzun nituen, aipamen batzuk magistratu batenak erraten zuela, esaldi originala, erraten zuen, justizia ez du behar, ez feminista, ez machista, baizik eta neutrala erraten zuen, mediterraneo bat aurkitzen. Zuek aldiz, justizia feminista aldarrikatzen duzu. Bai, eta gainera, neutraltasun ez da existitzen. Bai, justizia feministak aldarrikatzen dugun, antolatu genituen jardunaldiak orain eztabaidagai dena. Zer den justizia feminista, aspaldidanik, sortu zen adibidez, Euskal Erkidegoan edo, Durangoko jardunaldietan sortu zen ponentzia bat, aritu zirenak urte batean edo aritzen eta hor daudela dokumentuak, daude abokatuak, irakasleak eta asko sakontzen ari direla gai honen inguruan, eta feminismotik gure kezka dela nola irudikatuko genuken justizia feminista hori. Baina eredua ez da zigorrarekin loturik, baizik eta esango genuken da ikuspuntu punitibismoaren aurkako ikuspuntua. Eta
esaten denean, eta hori baita ere aurten fokatu nahi dugun historia honetan, eta zer ikusi duena, orain dagoen polemikak bai ez bai legearekin, eta bar. Nun, bai instituzioetatik eskatzen dela salatzea indarkeria, salatzea. Eta bide penalera bideratzera. Baina, errealitatea dela, emakume askorentzat bide penala ez da ez ziurra, eta ez dela nahi dutena, eta gainera berbizitimizatzen duela, eta erabakitzen dutena bide hori jorratzea topatzen dira oso realitate gordinarekin. Alde batetik, aipatu dugun epaileak, baina operadore juridiko guztiak esan dezakegula ez dutela prestakuntzarik harrera egokia emateko justu biktimak izan diren emakume, erasotuak izan diren emakumeei. Eta orduan, berbiktimizatzen dugun, aipatzen zenuen hori, aipatzen genuen harira. Ekiten zaizkiela galderak, edo nola berbizi behar izan dutela gertatutakoa. Behin eta berriro galdezka mila detaileak eta kontraesanak izan dira, ez dira izan kontraesanak eta bar. Eta azkenean bidea emankorra bada, lortzen dutena dela, esango genuken, ez dakit moralki irabaztea eraso duen pertsonak hartzelan ikustea. Baina ez dago, ez kalten aitortza, ez erasotzaiena eta ez instituzionala, eta ez da ere erreparazioa. Orduan, pasatzea batzutan hilabeteak edo urteak, gaizki pasatzen bakarrik irabazteko hori, eta gero, hori da parte bat, baina bestea izango zen, gartzelan egonda gero, bat, bi, 10, bizitza osoa, 10 urte edo bizitza osoa, pertsona hori ziurtasuna dugula pertsona hori ez duela berriro erabiliko erasoa bere mekanismo bezala. Orduan, gu ikusten dugula gartzela edo zigorra mota horietakoak ez duela ekarpenek egiten justizia feministaren bidetik. Eta egia dela, gu ez dugu esaten, ez da existitu behar bide penala. Badakigula, hor dagoela, ezin dugun egun batetik bestera ordezkatu, egin beharko zen bide luzea ikusteko zein den benetan asetzen duen bidea emakumentzat, zein den benetazko justizia feminista, ze osagarriak izan behar dituztela, eta bar. Baina bai badaude, adibidez, justizia restauratiba inguruan, badaudela urratsak, eta hemen Nafarroan ni ustez urrats ugari eman dira honen inguruan, eta izan behar dela justizia restauratibatik joatea eta bide penala gero eta gutxiago erabiltzea, ez? Nola ez dela justizia restauratiba hau? Adibide bat emateko guk ongi ulertzeko. Adibidez igual emakumeak galdetzen badiozun erasotua egon den emakume bati segurazki esango dizula nahi duena dela bere erasotzaile gehiago ikustea, eta baita ere nolabait izateko tresnak, baliabideak bere bizitzarekin aurrera jarraitzeko modu lasai batez. Horrek justizia restauratiba bidetik etorriko dena, nolabaiteko aitortzen zaiola, ez bakarrik gizon horrek egin dio kalte batzutan, ez dakit tartekaritzaren bitartez, mediazioak eta hola lortzen direla nolabait aitortzea egindako kaltea eta erreparazio puntu bat, ez? Asko egin beharko zen, niri ez naiz jurista eta bar, baina guk ikusten dugun bide hori jorratu behar dugula, sakondu eta ikusteko ez pentsatzea bakarri dagoela. Bide penala eta zigorra. Eta, lotzen legearekin
gu esaten dugu, galdetzen digutenean, zer esaten duzun oraingo polemikarekin, gu eserrez, zergatik, bakarrik eztabaida gaia den, da urte gutxiago edo gehiago gartzelan. Ez da gehiago hitz egiten, ez da hitz egiten, ze bideak eskaintzen zaizkion emakumeak jarraitzeko bere bizitzarekin. Ze aitortza instituzionala dagoela, kaltea aurke kaltea ez dela bakarrik pertsona batek sortutakoa. Itzultzen gara zure galderari, da sistema patriarkalak da sortzen duela olako erantzun erasotzaileak. Amaia, hala ere, eta ixtearren, gaurkoan ez dugulako denbora gehiagirik, hala ere, eta guzea erranta, biztarte horretan, justizia bertze moduak bilatu biztarte horretan, bai bakarrik da, bai lege hori aurrera pauso bat da? Baduela, aurrera pauso ez dugulako azterketa orokorra egingo, eta gainera ez dago denborarik. Gu esaten genuen, aurrera pauso handiena izan zen, erasoen aitortza, ez? Gu ez ginen eroak, gu esaten genuen, erasoat sentitzen ginela, nahi gabe ukitzen bagaituztela edo badago 1000 motak gu sentitzen genuen eraso psikologikoak eta bar, esatea bai arrazoia duzuen erasoa dela, hori da urrats bat. Hortik aurrera badago 1000 ñabardurak inolako bekuntza ez dagoenik. Amaia, beharko dugu monografiko bat horretarako, ea noizbait bat denbora, gaurkoan hemen utziko dugu. Azaroaren 25 horretan, hortziralean, kalera ateratzeko deialdi horrekin, zehazki Gazteluen Parantzan, 8etan izanen da, Iruñan, erraten genuen bezala, indarkeria matxistaren aurka, justizia feminista, eta hemen Amaia Zubietak eman dizkigun, ideia eta argi guzioiek. Amaia, gaurko hemen utziko dugu. Bale, mila esker zuei. Bale. Ikus ditzagun Iruñeko udalean ze albiste ditugun. Azaroaren 26an amaituko da Iruñean lehen hezkuntzako ikaslei zuzendutako Gabonetako txartelen eskola lehiaketarako lanak aurkezteko epea. Oinarriek 3 modalitatez sartzen dituzte ikastolaren arabera eta 3 sari dituzte, eskola materialen loteak. Baita ere urritasuna duen emakumearen diskriminazioan jarri du arreta Iruñean, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunean. Nafarroako udal eta kontzejuen federazioaren ekimenarekin bat egiten dute Libre, me quiero libre, kanpaina egokituarekin. Baitere Iruñak, udalak eta euskaltzaindiak hitzarmena sinatu dute hizkuntza aholkularitzako eta euskararen sustapenerako. Nafarroan aplikagarriak diren hizkuntza arauen erakunde aholku emaile ofizialak 12.000 euro jaso ditu aurten egindako jardueretarako. Eta nahasmendu mentala dela eta deskaitasuna duten 8 pertsonak hiri altzariak eta nekazaritza lanak mantendu eta pintatu dituzte azken 6 hilabeteetan. Gaur goizean amaitu da Iruñeko udalaren programa hau, elkarkidearekin lankidetzan. Eta Iruñak 11 jarduera garatuko ditu hiriko ibai inguruetan Next Generation EU funts Europarrekin finantzatutako Runa 2025 proiektuaren bidez. Gaur goizean jardunaldi tekniko bat eginda laguntzen deialdia kudeatzen duten Biodibertsitate Fundazioko ordezkariekin. Eta azkeneko berri batean, Iruñeko udalak eta Euskal Autonomia Erkidegoak elkarlanean jarraituko dute hainbat ekintzetan, ekainean sinatuko Eta Iruñeko udalak eta Euskal Autonomia Erkidegoak elkarlanean jarraituko dute hainbat ekintzetan, ekainean sinatutako babesletza kontratua justizia bermatu ondoren. Leno erran dugu modutik, bigarren elkarrizketa honetan. Pelikula bat hartuko dugu hizpide eta hortzen dugu
Ritxi, Lizarza, zehazki enara bate moduan, hor, autoan, eta hala ere, guri abagune bat egiteko prestutasuna izan du. Atxalde hon, Ritxi? Arratsaldeon bai. Mila esker tartetxo bat hartzegatik, zehazki erran dugu, Inarak filma estrenatuko da, hortziralean, Juan San Martinek eta Ritxik hemen dugunak Lizartzak zuzendutakoa, Ainarak pelikula, Ane Etxegoien abeslari eta kompositoreak protagonista izanen duena, Maluta Films eta 71 produkzio etxeak, ekoiztetxeak, ekoitzitakoa, erraten genuen bezala, hortziral honetan, izanen dugu Iruñean, azaroaren 25 gainera egun hori hartuta, nola baitere. Eta solauz gaitezen pixkat pelikula honetaz, Ritxi, zergatik azaroaren 25ean pelikula hau? Azaroaren 25eko eguna hartu dugu, gure pelikularen gaia surjeta esaten duten bezala da, emakume batzuen, emakume askoren historia, 1870 mila 1940 artean, Pirineoko hegoaldetik iparraldera Maulera joten zirelako oinez, Espartinen industrian lan egitera, ezta? Emakume horiek alde batetik, joten ziren, diru falta zegoelako etxeetan, abo bat gutxiago jateko izateko, baina era berean joten ziren beste arrazoi batzuengatik, alde batetik, uste dugu gazte 12-15 urtekin joaten zirela, eta neurri batean ahalduntze prozesu bat izate zuten. Neska gazteen erabe izatetik, lanaren bidez eta esplotazioaren bidez, zuzene pasatzen ziren emakume heldu izatera, nahiz eta oso gazteak izan, ezta? Eta alde horretatik, generoko migrazio bada batetik, bestalde, diruagatik esan dudan bezala, sasoikoa urritik maiatzera, hainbat urtetan joaten ziren, normalean ezkondu arte edo horrela, eta asko sufritzen zutenan, batzuk ziren bidean oinez joaten zirelako, abusatuak izate zirenan askotan, egiten zituzten lanorduak izate ziren asko, 16-18 ordu egunero, bai lantegian eta bai etxean, ezta? Eta orduan, askotako bortizkeria jaso zuten, eta jasandako min horrengatik, uste izan dugu egun hona dela, emakumeen bortizkerian kontrako eguna hartzea, bai? Ze gainera, Ane Etxegoien bera, Itziarritu inorekin, nabarmendu da, ez beti da ez abestiarekin, eta uste dugu, badala sinbolo bat eta omenaldi bat beraiei, halako egunean eskaintzea. Azaroaren 25an, beraz, eginen dugu, kasu honetan Ritxi kontatzen zenuen nola emakume horiek ateratzen ziren, ez? Mauletik eta bertzetoki hainbatetaki Pirineoak gurutzatuz, seguraski baldintza aski kaskar eta gogorretan, Ritxi zergatik ziren emakumeak hau egiten zutenak? Bueno, alde batetik, gizonen historia ezaguna da, batzu jaten ziren bardeetara arteekin, bai? Eta horiek ezagunak ziren, eta ezagunak dira, oraindik ere jarraitzen dutelako. Gizonak joaten ziren egurretara, edo almadiak egiteko eta egurra saltzeko, edo landetara, edo iratira, basoan zuaitzak moztera. Eta emakume beharra zegoen, benetan langile honak zirelako, Maulen zeuden pertsonak, biztanleak hainbeste ez zirelako eta lantegietako nagusiak jabetu ziren bertzutela eskulan merkea. Eta joaten ziren, hain zuzen ere, etxeetan zenide askotako familiak izaten ziren eta berri izate zituzten emakume horien bila. Emakume gizon batzuk ere bat zeuden, normalean gehiago mekanika kontuetan eta aritzen zirenak. Eta akaso zolak josten, baino ehunka eta ehunka izate ziren emakumeak. Eta datu bezala, George Biersek bildu zuen bere liburuan, 1911 urtean, hegoaldetik, Zaraitzutik, Erronkaritik, Anso, Etxo, eta ez azpiko herri batzuetatik ere, Sos del Rei Katoliko, Pitillas eta beste askotatik, 1911 emakume joan zirela. Bai? Hoiek zentsatuak. 1911 bakarrik. Eta urte hortan, adibidez, Fago herrian gaur egun bizi dira, ez esango nuke, bizi dira 15 lagun edo horrela. 1911an joan ziren herri hortatik 105 emakume. Pentsazazu zenbatekoa da hori, ezta? Ritxi, enaren nolabait ere, kontu hauek, historia hauek, orain arte nolabait ezkutuan egon dira edo ez dira izan hain ikusgarriak, hain bisibleak? Bueno, esan beharra dago, beraien jatorria duten bailaretan landu dutela gaia, bai? Omenaldiak egin dizkieten, nabarmendu dituzte eta ekarri dituzte gaur egungo ekitaldietara, izen eman zaio orain arte egin ez dana eta abar.
Batez ere Maulen ikertu da. Maulen noski esparten gintzan egitezan eta industria ikertu da. Baina era berean nan hasi dira ikertzen sakonki emakume hauen bizitza. Eta gero, bai Anson, bai Erronkarin eta bai Zaraitzun lan egin da. Bai, eta lan desiente egin da oroimen hori ekartzeko. Baina oso migrazio bitxia da eta ez da ezagutzen normalean, esan dezagun bailara horietatik kanpo, ezta? Orduan pentsatzen dugu estenaldiak lagunduko dula, hainbat hiriburutan danez gero, Madrilen, Bartzelona izango da, Euskal Herriko hiriburu guztietan, eta gero herriz herri ere bai, pentsatzen dugu horrekin lortuko dugula nolabait ere, historia ez ezagun hau kontaraztea, ezta? Pirinioetan gainera jasotzen den kontu hauek, historia hauek. Retxi, Pirinio ez beraz ere solasten da, badakit irudiak handiz agertzen direna, Pirinio aurrea eremu guzti horiek, nolabait ere, kasu honetan badu horrek errelebantzia handia, ez? Eta soilik demagun pertsona batzuek egiten zuten bidaia migrazioa, baizik eta kasu honetan gainera kokatzen da leku berezi batean, eta horiek dire Pirinioak, ez da? Bai, hor gaina kontuan hartu behar da, orain ez bezala, leno Pirinioa lotura zala, bai. Pirinioan hegoaldeko eta iparraldeko biztanleak harreman handia zuten beren artean, bai sozialak, bai ekonomikoak, bai kulturalak, ezkontzak zeuden bi aldetako pertsonen artean, festetan hartzen zuten parte, esaten da, Santa Graziko hartzaiek erakutsi zitela Erronkariko ikastea egiten, orduan bazan harreman bat, ez da? Eta gainera, eten bat zegoen, ez zegoen aukera hundirik, kotxez edo karroz edo esan dezagun, gurdiz, ez Iruña arailatzeko, ez Zarauz arailatzeko. Eta orduan, esaten nuen bezala, claro, harreman hori oso potentea zen, eta Iruñera eta Zaragozara juterik ez zegoen ezkero, konsideratzen da, harreman naturala, lanerako aukera naturala zala Maulera joatea, ez da? Harreman hori bat zegoelako. Gaur egun harreman hori hautsita dago. Eta hautsita dago ematen du elkarri bizkarre manda bizi garela, eta hori bastante penagarria da gaur egun, benetan bailara horiek egoera bera pasatzen dutelako, despopulazio handia hegoaldean, iparraldean, eta indar egiteko modua elkarrekin lan egitea, ezta? Eta gaur egun nire ustez emakume hauei bere historia rekonoziz ez aparte, egitea dagoen omenaldirik handiena da, berriz ere harremanetan jartzea hegoa eta iparra, ezta? Berriz ere loturak sortzea, alde bateko kultur elkarteak eta bestaldeko kultur elkarteak harremanetan jartzea proiektuak elkarrekin egiteko. Horren adibidez Burgi eta Maule arteko senidetze festa egin da, ekainean eta urrian. Eta nik uste dut hori oso interesgarria dela, nolabait ere historia bera dakatelako. Historia baten bi partaide dira, bai? Ez Ainarengatik bakarrik, beste arrazoi askorengatik ere bai. Eta Ainaren bidez ari gara berriz ere nolabait saiatzen bideo lotura hori egiten, ezta? Zehazki gainera urritxi, Ainarak proiektu handiago baten zati bat da, ez, nola baitere, hor badago proiektu oso bat, memoria guzti hau berreskuratzen. Zuri zehazki urritxi, nola iritsi zitzaizun pelikula egiteko aukera, proposamena, ezakik zure ideia izan zen, nola atera zen kontua? Bueno, hor Izabako memoriaren etxean badago atal berezi bat, areto txiki bat, eta bertan kontatzen da azaletik historia hori, ez da? Orduan hori ikusita, pentsatu genuen aukera hona zala, emakume hauen historia ez ezagun hori kontatzeko. Eta orduan, hasi ginen elkarrezketak egiten, eta ikusi genuen material asko bildu genuela. Haien gutunak, postalak, garai hartako argazkiak, bere egite zituztenak, muga pasatzeko salbokonduktoak, agiriak, fabriketako materiala, fakturak, Buenos Airesetik edo Montevideotik 20.000 espartin pareko eskaerak eta loko gauzak, ezta? Eta esan genuen, hau ezin da dokumental batean jarri, zer egin dezakegu. Eta orduan erabaki genuen egitea ainarak.eus izeneko webdoka, eta hor daude materialoi guztiak eta hortaz aparte, materialaz aparte dokumental baten traza dauzkaten 12-15 pieza bideoko historia bestera batera kontatzen dutenak. Hori egin genuen, saiatzen ari gara horren inguruan ere material pedagogikoak egiten, ari gara bilera batzuk egiten horretarako, eta pentsatu genuen, eta zergatik ezin da kontatu hau, historia hau, zinerako dokumental batean, ezta? Eta orduan ari gara hainbat atal egiten, transmedia proiektu honetan, eta espero dugu gauzak egiten jarraitzea. Esan bezala, material pedagogikoak egitea, hainbat esola jarri ziren Fagotik Maulera
espartinak ere deitzen zaie emakume hauei Ainarek egindako bideo horretan, eta horietan nahi genituzke berritu esola horiek eta bestalde jarri QR kode bat informazio emateko. Ze jende batek pentsatzen du batzutan mugakoak direla eta ez dira hori, dira omenaldi bat Ainar hauei, ezta? Orduan, proiektu zabalago baten parte da eta pixkanak ari gara. Egin dugu dokumentala, segurezko pieza komplikatuena, luzeena, garestiena ere bai, eta espero dugu senidez kontu hauekin eta baliarekin lanean jarraitzea. Zederra Ritxi ikusten da gainera hau ez dela dokumental edo film soil bat, bizkata aratago doala eta zuei ere nolabait ere eskatu zuela implikazioa pertsonalean. Ritxi, zure kasuan film hau, ez dakit, filmatzeko, egiteko ordu horretan, ez dakit, zerbait irudiren bat, kontakizunen bat, zerbait hola geratu zaizuna, harritu dizuna, nolabait ere zenuena espero edo, baina geratu zaizuna hor nolabait ere memorian. Kontuan hartu behar da, Ainara guztiak hilda daudela. Gazteenak hil ziren 2000 urtean, aspaldiko kontua direlako esan dut, 1850, 1940 arte. Ez da naiz eta gazte ziren, 2000 urtean hil ziren. Eta guretzat pena handiena izan da, beraiekin egiterik ez izatea. Topatu dugu Anetxe Goien dokumentala egiteko, 3 kulturak, 3 hizkuntzak ezagutzen dituna soinu banda egin du, eta berak egingo du dokumentalean Ainaren bidea, eta hor topatuko da, adituekin, lekukoekin, zenitartekoekin, eta nire ustez, ni hoxe, batetik niretzat importantea da, Pirinioan bi aldeak harremanetan jartzea lehen esan dudan bezala, eta bestalde Maulen dagoen kontzientzia gaur egun Ainaren historiari buruz. Gutxio bera 130 dira Mauluko biztanleen artean, hegoaldeko jatorri dakatenak, ezta? Eta oso bizirik dago haien oroitzapena, eta oso bizirik dago hizkuntza, eta oso bizirik dago haien lotura eta haien eragina. Orduan, kontua da, orain arte funtzionatu dutela era isolatuan, eta nire ustez, lan hau eginda eta beste batzuk eginda, lehen esandakoa, harremanetan jartzen baditugu berriro, hori da nire ustez omenaldirik handiena, benetan enpoderatu ziren emakume hauei, ez da ukatu behar, beharragatik joaten zirela, baina independentzia puntu bat ere bilatzen zutela, gizonen menpe ez egon, eta bizitza aurreteratzea, diru bat irabaztea, etxetik aterata, eta hori ere bada zerbait gelditzen zaiguna, ezta? Orain dela 100 urte baino gehiago, emakumeak joaten zirela ara, eta lortzen zutela, askotan, gerore errepikatu eztan independentzia maila bat, ezta? Eta hori oso erakargarria da kontatzea. Ritxi, utzi azkeneko galderatxo bat egiten, lehen hori nintzen nahi zuzen Willis Drummonden azken diska entzuten, eta hor badute kanta bat bidasoa izenekoa, eta bertan kontatzen dute, ezta, etortzen diren migrante zenbait nola hiltzen diren muga horretan ez, eta erraten dute guretzat muga izan ez den hori nola ari diren bilakatzen bertze pertsona batzuentzako ez eriotza esparrua. Galdetu nahi nizun, Ritxi, gaur egun baditugu Ainarak ere bai? Hoxe badaudela, eta pixka bat ikusi egia da, kasu batzutan abusatu izan zirela edo horrela, baina, importantea da beren artean zeukaten elkartasuna, eta bertako Mauleko jendeak ere nola lagundu zien etxeak ematen, ostatu ematen, altzuten gauza guztietan, ezta? Orduan, ondo legoke guk ere ikastea, adibide horretatik gaur egun etortzen diren, beste leku batzuetatik etortzen diren Ainarei, harrera egiteko garaian, ezta? Nire ustez oso importantea litzateke lortzea, ekialdetik, Asiatik, Afrikatik etortzen diren askori, ematea, Ainar horiek jaso zuten harrera eta tratu ona, ezta? Ritxi, hemen utziko dugu, erraten genuen bezala, justo hortziralen estrenatuko da, azaroaren 28an, Juan San Martinek eta Ritxi Lizarzak zuzendutako film dokumental aski ederrau, Anetxe Goien, egonen da hori guztia gidatzen, beraz, aski dokumental interesgarria, gainera bere ahotsarekin, bere soinuarekin, nolabait ere, akonpainatua. Hoixen, hortziral honetan, Ritxi, Euskal Herriko puntu ezberdinetan, ezta? Batera estrenatuko da. Bai, 4 hiriburutan, hegoaldean, Maulen ere bai, Bilar eukiko dugu Anson aurrestrenaldi bat. Gaur izango da aurrestrenaldi bat Berria lagunentzat eta Aleako lagunentzat Gasteizen, Artiomen. Madrilen egongo da, Bartzelona egongo da, eta gero egingo dugu hiri eta herri ronda bat, leku guztietara, pelikula eraman da. Benetan, erakusten duen historia komeni dalako zabaltzea.
Ritxi, Lizarza lan ederra hau egiten, horreten genuen bezala, ez Ainarak filma bakarrik, hortik aratago joaten den proiektua, mila esker handiz tartetxo hau hartzegatik eta egin duzuen lan horrengatik. Mila esker zuei eta nahi duzuen arte. Hauxen dena gaurkoz magazinean asteazken honetan, bihar ere hortzegunean, hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.